dira. Ondoren ikusiko duzuena, beran Amerika ikasi ditugun gauzak dira. Espero dugu disfrutatzea. Lehenengo Amerika kokatuko dugu. Hauze izan zen guk ere egin izan behar genuena gaia hasteko. Noski, laguntzaileak etorri mesedez. Baina jakin ezazuen gure historiaren garaia Amerika ez zutela ezagutzen, beraz, beraien munduko mapa desberdina zen. Historia ongi ulertzeko ozeanoaren izenak ere jakin behar duzue. Laguntzailea, etorri mesedez! Informazio guzti hau jakinda, gure historia ardatz kronologikoan kokatuko dugu. Begira, etorri laguntzaileak mesedez! Begira, orain arte ikasiko zibilizazioak eta garaiak hauek dira. Lehenengo dinosaurioak, gero lehen gizakiak, hirugarrena Txina, Egipto, Grezia, Erroma, Erdi Aroa, Erresuma Batu, nazimentuan, eta gaur orain Amerikako zibilizazioan kokatuko gara. Amerika kolon iritsi baino lehen hainbat tribu bizi ziren, baina kolonizazio garaian zentratuko gara orain. 1492 urtean Kristobal Kolon eta bere armada Indiara joan nahi zuten. Lurralde horietan urrea eta betxekeria asko zeudelako. Isabel eta Fernando erregina erregari bere asmoa azaldu ziren. Lurraldetik urrea eta betxekeriak ekarriko ditugu. Horrela beraztuko gara. Oso ongi kolon esperatuko horrela izatea. Zure zain egituko gara. Bidaio izan eta sorteo. Kolon eta bere armada irutasuntxiekin joan ziren. Niña Pinta eta Santa Maria. Eta 2 hilabete luze pasata gero Kolon lurra aurkitu zuen, baina haiek jakin gabe mundu berri batera heldu ziren. Begira, Kolon iritsi gara! Begira, kapitaina, nortzu dira pentseradirenak zutzua, garoa daukatu. Egia da, oso desberdinak dira jantzi horiekin, batzuk jetxiko gara beraiekin hitz egitera.
kristotik bizi gara, lurra ureztatzeko sistema asmatu duzu. Artisauak ere bagara, eskultura eta pintura lantzen ditugu, eta aurrea erabiltzen abilezia handia dugu. Piramide merkatuak eraiki ditugu gure jainkoak urtzeko. Komunikatzeko hieroglifikoak erabiltzen ditugu eta gainera borokalari setxuak gara. Maia gara, nekazari bikaina gara eta aldatzen dugu. Hilarria eta eguzkia gutxeko piramide mailakatuak egin ditugu. Matematikari oso zara gara eta eta eguzko eguzki egutegia asmatu dugu. Piramide mailakatuak egin ditugu, eta baina borokalari ona gara. Goenka gara, nekazari eta artisau bikaina gara. Machu Picchu hiria sortu dugu, horretarako harri handiak erabili ditugu. Marrazkien bidez transmititzen dugu gure jakinduria. Atahualpa gure erregea eta soldatu asko gara. Cristobal Colon mundu berria aurkitu zuenetik konkistatzaile asko abiatu ziren. Poliki suntzituz eta beraien bizilukoa ezarriz. Ni Francisco Pizarro konkistatzailea naiz eta azteken zibilizazioa suntzituko dut. Aurrera goazen! Ni Hernán Cortés konkistatzailea naiz eta azteken zibilizazioa suntzituko dut. Aurrera goazen! Gu lurralde hauetan geratuko gara, gure kolonia sortuko ditugu. Gure desagerpenari buruz informazio zirako. Poliki hainbat produktu ekarri zituzten Europatik eta Ameriketako batzuekin elkar trukatu zituzten. Amerikako jendearentzat konkistako ondorio ikaragarriak izan zituen. Lurra konkistatu eta bertako aberastasunak lapurtu zizkieten. Kolonizatu eta Europako kultura inposatu zuten. Gaixotasunak kutsatu zituzten. Hemen
Mississippi Yukon, Vacancy and Sun, Ibaga America, Ibaga e Vietnam Maquile, Costa Savana, Cescolamo, Mississippi Yukon, Vacancy and Sun, Ibaga America, Ibaga Mississippi Yukon, Vacancy and Sun, Ibaga America, Ibaga Vietnam Maquile, Rossa Savana, Cescolamo, Mississippi Yukon, Vacancy and Sun.